baneskak. Hala, zuentzat, ondo zaindu. Hitza da gure lurra. Lur hau ez da gure jabetza. Bizi garen lur hau guretzako zelako promesa ez zuen inork hitz egin. Ez zigun inork hitz eman. Hitza guk eman genion lur honi. Auskalo noiz eta oraindik hona iritsi ginenean babes beharrean. Hemen landatu genuen gure hitza, eta landare hartatik sortu zen harreman sare mugagabe bat. Orain gure herria dei dezakeguna, Euskal Herria. Euskara eman eta hartzen duen jendea. Hizkuntza da oraingoz munduak eskaini digun bizileku bakarra. Hitza da gure lurra. Hutsa eta ez dago hutsa. Zeroan dakarko funtsa, Euskara maitatzeko funtsa. Behar du hizkuntzak hiztunon laguntza, batasunean datza gure adarren hazkuntza. Kutxa iritsi da lizeora, garai zailetan sortu zen aldakuntza berrien multzora. Eman beldurrik gabe pausoa, ez itxi ahoak, zabaldu hegoak, iparra hegoa.